Urriaren 3an ospatuko da Maritxu Kajoi eguna aurten Arrasaten. Zuetako batzuk gertu izango duzue jantzia dagoeneko, baina seguru gehientsuenok oraindik ere ez duzuela ezer edo horretan hasten zabiltzatela. Batez ere zuei interesatzen zaizue gaur ezagutzera goazen egitasmoa. Emaus Gizarte Fundazioak eta Arrasateko udalak antolatutako egitasmoa Gipuzkoako Foru Aldundiaren babesarekin. Aiela Fernández, kaixo. Kaixo. Maritxu Kajoi egunera begira, bigarren eskuko erroparen aldeko apustu aldarrikatzera zatozte, ezta? Bai, hola da. Dakizuen bezala fundazioak 55 urte inbar ditu eta hasiera-hasieratik ingurumena zaintzea izan dugu gure helburuetako bat, ez bakarra, baita ere inklusioa eta noski hortan dihardugu. Oraintxe bai eta azken aldin saiatzen aigia bigarren eskua eguneroko ohituretan sustatziaz aparte, festa giron eta jaiegunetan ere pixkate baliatzia, ez? Eta, Arrasaten urte eta mazkigu gure bigarren eskuko dendakin eta Maritxu Kajoi datorrela eta aprobetxatu bihar. Festa giro askotarikoa izan daiteke, baina Arrasateko Maritxu Kajoi egunak badu, bere berezkoa duen bereizgarri bat, eta horren aurrean esan behar duguna da, berrerabilpenaren bitartez ere posible dela dotore jaztea, ezta? Eta oso dotore gaina, sekulako aukera anitza ditugu, danetarikoak, gizon eta emakumezkoentzako, prakak diala, buzo diala, soineko diala, eta aukera zabala ikusi ahal izango duzuen bezalaxe, Gipuzkoa guztitik ekarrita eta jendearen doaitzei esker, ze guk iten ditugu bilketak Gipuzkoa guztin barrena, eta gero, sailkatuta ditugun 6 dendetan eta bagoaz, zaietan saltzen. Kasu honetan, dotore ditugun jantzi berezi guztik Arrasatea ekarrita ditugu, esan bezala momentu Arrasaten deulako, eta alek eta eskaintza zabalen amateko intentzio zebai. Bigarren eskuko arroparekin jaztea aukera ona da, oso ona izan daiteke egunerokorako, baina esango nuke are gehiago izatekotan, era honetako egun berezietarako, ez da, izan ere jende arrunta dotore zenbatetan jazten gara ba. Ni behintzat dotore alako jantziken eta gutxitan, beti izaten dira ezkontzak eta alako kontuk. Eta orduan nik uste hori importantea dela aktibatzen zaigu pixka kontzientziatik, ingurumena zaintzea aldera eta lehen eskuko erosketak egun bakarrerako itia baino murriztea horreta berrerabilpena sustatzia dela importante. Horretaz aparte gaur bezalako batek aukera ematen dugu zuekin bezala xen ala igean, kontzientziako kanpaina, irismen aldedikan eta garrantzitsuago iteko, eta orain artean akaso kontzientzia piztute ez duten herritarroien nahia ere gure ganatzeko. Ez da hutsean bakarrikan eskaintza, badago ere marketing kutsu bat intentzionenatik eta pixkat sentsibilizazio kanpaina horretan mugiarazteko intentzioan, ez? Mugimendua sortu da, Maritxu Kajoi egunera begira, urriaren 3ra begira, data ez da, oraindik heldu beraz, ikusteke dago oraindik ere ez da, zer emango duen egitasmo berri honek, baina aurtengo urtean otsailean inauterien bueltan Donostian egindako bat bikaina izan zen ala. Zorrotrukekin benetan disfrutatu genuen, urteken eramatzin tabakalerarekin nola baiteko truke azoka txiki bat iten. Baina bertan jasotzen genituen 50 jantzio. Eta egia da, tabakalerako lankide bate pixka guri gonbitea luzatuta dago, beha maite minduta dago, inauterekin eta inbartzala ura haunditu eta pixka pretentzio gehiokin eta alaxe hasi ginen. Eta txoko bate antolatu genuen, ponpos jarrita eta bertan batu genituen, asera baten 400 jantzio. Eta gure sorpresa, 2 aste burutan antolatu genuen hori ere, eta gero tailer batzukin eta azkeneako lortu genituen 700 jantzi, baina gehiago berrerabilpen modu hortan saltzia, 2500 pertsonatik gora batu zituen ekimenak, leku guztietatik handeitu gintuzten, karrizketak mordoska. Importante eritzen zai, jakinaraztia, fundazioa irabazi asmorik gabeko fundazioa dela, 55 urte amakigula bazterkeria egoeran dabilen jendia akonpainatzen, modu ezberdinetan, dela inklusiorako gizarte zerbitzuen bitartez, edo enplegua lortzeko formazio berezien bitartez, eta horrekin batera laneratzeko ibilbide ezberdinak ditugu ere gizarteratzeko bi enpresaren bitartez. Orduan, ekonomia zirkularraren baitan burutze ditugun
eguneroko lanak edo eta halako ekimen bereziek laguntzen dute baita ere esan bezala, ez bakarrikan ingurumena zaintzen eta murrizten pixkat halako kontsumo masibo hau edo, baizik eta gainera ere bazterkeria egoeran dauden pertsonei enplegu duin bat edo ematen, eta pixkat hortikan nahiko nuke luzatu deia, pixkat bizi ditzagun festak batez ere modu zoriontsu batean, baina baita ere iraunkor batean eta inklusibo batean, eta pixkat kontzientzia piztera nahiko nuke jendia gonbidatu hortikan. Aukera zabala eta gainera, bi egunetan, irudi aholkulari baten eskutik, hainbat aholkue jasotzeko aukera ere bai, ezagutu bezagun Maialen Uranga. Kaixo Maialen. Kaixo. Ze aukera polita, beti eskertzen da aholkua eta zer esanik ez, ohituta ez dauden jantziak aukeratzerako orduan. Hona batorren jendeari zer nolako aholkuak ematen dizkietzu, pixka bate nolakoa da hartu emana? Saiok berezi xamarra da, saioa bea individualizatua izangoa ez da denda jutia bezala, pertsonalak izangoia, orduan. Guk prestatu dugu galdetegi txiki bat, orduan datorren bezeruan pista batzuk jau badazkau, badakigu ze estilo daka, ze gustatzen zaion, ze osekidin berbaldin badeu, eta gero, faktor sorpresa. Gustatzen zait pixkat rutina hortatik ateratzia eta gauza berrik aurkeztia, probatu, eta, nire helburua gaur bada kolore pixkat ematia festa honi. Izan ere, egia da, dotore jaztea maiz, kolore beltzarekin lotzen dugula, ezta? Eta ez du zertan? Hori da. Ohituta gaude eta beti iluntasun horta jutegea olako ekitaldi badakaunen edo, evento berezin badakaunen, beti kolore ilun eta guaz, eta, egia da, kolore horiek sofistikatu puntu hori badakela, baina nire helburua koloria sartzia da. Eta, hemen egia esan emausek aukera asko eman digu, eta hori izango nire helburua gaur. Kolore pixka sartzia honi, eta, saio pertsonalizatuk izatia, goxua izatia, bezero horrei aitzia ondo, eta danen artean politak ikusi gaitezen, ez? Egin dezagune proba, nirekin nahi baldin baduzu, niri esate baterako, Maritxu Kajoi egunerako, zer aholkatuko zenidake? Galdetegi txiki bat indegu aurretik, egin deu, orduan, jakin da gustatzen zaizula, zaizkizula brillo gustatzen, badakigu informalagoa gustatzen zaizula, etzeala soineko luzen da oso zalia, baino gauza batzuk dazka zuretzako. Ikusteko prest. Kolore pixkat sartu behar dio, orduan, iluntasun hortan, baina kolore pixkat sartuz, aukeraketa bat hau izan da. Oso polita, gustatzen zaizu. Bai kolorea eta baita tela bera ere. Tela bera, kriston erori daka, baina erori oso polita daka eta galtzak dira. Ez berdina. Luzia da, baino, eta kolore pixkak edo zartzearen, bestia, hemen. Soineko zoragarria iritu zait zuretzako. Izan daiteke horrelako txapa-txapin eta gustatzen zait. Hori da, gorria, kolore zoragarria honekin darpila bat emango izu, ez da luze-luzia, eta edozein zapatakin jartzeko eta ere, erresa da oso. Tira, probatzeko prest. Bai? Venga, ze moduz goiat? Ondo, nahiko ondo esango nuke, zait gaizkiro bitzen. Kolore aldetik zoragarria. Hau izango litzake nire helburutako bat, baina egia da, taiaz haundi xamarra gelitze zaigula. Haundi xamarra gatze zaigu, bai. Bigarrengo hau probatuko deu. Venga, bestia jantziko dut ikusteko. Bai, bigarrengo hau probatuko deu. Nik uste gainea, hori gustatu zaizu hasiera batetik. Begietatik gehiago sartu zaita. Nik uste baiet. Maialen, hau ondo ez da? Zoragarri goiatz. Oso guapa, oso guapa. Eroso zaude? Oso. Oso importantia. Eta ze importantia, eta ze zaila izaten den batez ere alako egunetan niretzako behintzat. Bai. Bai, hau gustatu zait. Horregati da garrantzitsua aholkularitza pertsonalizatu hau ekitia, ez? Oso guapa, asko gustatzen zait. Eta hau, poltsa batzuk ekarrizkizut, aber ze aukerak eta ite deun.
Niretzako hau zoragarria, tonalidade berdinetan dijoa, baina argi pixka gehiago lortze deu, ze bueno, kolore pixka sartu jau, baina iluntasun hortan jarraitze deu pixkat. Hori da. Orduan, kolore pixka gehiago sartzeatik hau ekarri zut, eta ja, kontrastatzeko del todo, Gorri-gorria. gorri hori ze iritzen. Ba ondo, begira, honetan zuri utziko dizut aukeratzen. Nik argi dakat. Gorria. Gorria. Venga. Ba, hartu egingo ditut, jantzia eta poltsa. Zenba diru? Ba, pieza bakoitza 5 eta 30 euro bitarten. 30etik ez zaigu ezer jotzen. Ba, ze ondo, eroso sentitzen naiz, aholkulari baten gomendioarekin, horrek ematen duen bermearekin, eta merke-merke.